goaz, pili, horako klase baten gero, hobeto sentiuteko geure gorputzak, geure buru, hunkiagoa edukitzeko. Erregalo bat guretzako izango da. Hasiko gaz, pranayamako ariketak etxen. Prana da, arnasi, etxen dugu aleginak zurretik arnasi hartu eta botatzea. Eta hobeto izango da, horan etxen barau, guitzen bagaz, karin, geure bizitzan, zurretik hartu eta botatzea. Ingoro, ariketak, arnasinak, eta gero, ingoro, asanak, dizela, luzaketak, eta jungogaz, gorputze sentiuten, gorputzeko alderdi bat, eta zurretik arnasi hartu eta botaten, hori alderdi zer relajaten jungogaz. Orduan jungogaz batzen, geure buru, geure arnasi, geure gorputze, uleko batea, energizio duten, relajatzen jungogaz, erregalo bat, gerizako, geure momentu, geuretzako erregalo. Preparakoaz, arnasi kompletu etxeko, azkarengo pilia zein du arnasi abdominalaz, beiko alderdixaz, tripiaz, zurretik hartu eran tripik puztuten, zurretik bota eran tripik barru sartzen, eta gaur engoro arnasi kompletu da, arnasi zurretik hartu eran, jungoaz, paparra zabaltzen, gora altzaten, arnasi bota eran tripik barru sartzen. Sorbaldan azpitzik, hartu eran, sention goro zelan zabaltzen da, paparra, arnasi bota eran berutze duten, tripik, barrure sartzen jungogaz, eta preparako gaz, behixak, itxiko douz, lan gotzau gorputzai, zurretik, arnasi, hartu eta botatik nahi modu, lan gotzau ikusten egongoaz, zelan hartzen dugu arnasi, eta zelan botatzen dugu. Konturatukoaz, arnasi, kostiente baten ginkela, arnasi, nahi duen modu egun ginkela, nahi duen martxan, eta preparakoaz, arnasi abdominala etxeko, zurretik, hartu eran, tripik, ustetan jungogaz, zurretik bota eran, tripik, barrure sartzen jungogaz, erdike, hartu eran, ustuten, bota eran, barrure sartzen. Eta preparakoaz, arnasi kompletu etxeko, arnasi hartu eran, sorbaldan azpitzik, paparra zabaltzen jungogaz, zurretik bota eran, jungogaz, tripik, barrure sartzen, erdike, jungogaz, geure martxan, hartu eran, paparra zabaltzen, bota eran tripik, barrure sartzen jungogaz, pentsamentuko etortzen bariz, konturatukoaz, lan goz pasaten, guk bakarrik, zurretik zelan sartzen da, zelan epeltzen da geure barru, zelan urteten da, urtetagoan, erdike.
arnasi bota edan, gure barrutik, on bateaz, lagundu goro, arnasi hartu edan papara zabaltzen, arnasi bota edan tripi, barru esartzen, gure barrutik, on bateaz, bota edan, gure barrutik bota edan, albarra, ikisa, bota egiten, hartzen duen baino, bota edan, luzatzen egiten, tripi, barru esartzen, arnasi, botaten, amotzen duen, eixariketik ninke, posibilekin, ikibera, konturatuko az, arnasi, giroan martxan, egin gure arnasi aldatu bada, aldaketak egin adiz, honek aldaketak zaintzen jungoaz, eta jungoaz, azenak etxeko preparakoaz, korputze, sentiuten jungoaz, ariketak etxen, zurretik, arnasi, hartu eta botatzen, aldaketak egin adiz, zaintzen jungoaz, hemendik, preparakoaz, sorbaldakin, borobilak entzeko, korputze, zuzentzean jungoaz, hemendik, preparakoaz, zurretik hartu edan, sorbaldak, aurretik, goraltzaten jungoaz, eta atzeru, goita guzti, arnasi hartu edan goraltzaten, bota edan bera, geldite, goita guzti, zintion goreu, bere gorputze, zurretik arnasi, bera jaten gazenik, preparakoaz, beste aldetik etxeko, atzetik, gora altzaten jungoaz, arnasi hartu edan gora altzaten, bota edan, zintion goreu, hartu eta botaten, relajaten jungoaz, bera jaten gazenik, barakoaz, preparakoaz, buru, goltzeruan jungoaz, hartu gero arnasi, bota edan, jungoaz, horrelutz, gota barri esartzen, sentioen gau, atzeko alderdixan, duten etxaskun, zurretik, hartu eta botaten, relajaten jungoaz, arnasi bota edan honek bizkartu dagoa,
arnasi hartu edan buru, erdire ekarpen muaz, atzerut, goro jausten, sention goro, aurreko erekizan, Munteritziskun, zurretik, hartu eta botaten, relajaten muaz, arnasi hartu edan buru, erdire ekarpen muaz, eskumako alderdire bat edo, sention goro, eskerreko alderdizan, arnasi, hartu eta botaten, Munteritziskun, relajate hartu muaz, arnasi bota eran komunke bizkatezko nagoa, hartu edan erdire, eskerreko alderdire bat edo, sention goro, eskumako alderdizan, zuretik, Munteritziskun, hartu eta botaten, arnasi hartu edan erdire muaz, eskumako belarrizien, eskumako zerbait horreko, beste muskulu batzuk, zurretik hartu eta botaten, bota eran komunke bizkatu jaua, hartu eran buru erdiren, eskerreko belarrizien, eskerreko zerbait horreko, Munteritziskun, zuretik, arnasi, hartu edan erdire altzaten muaz, buru, lan goro aurretik jausten, hasikoaz eskerretik, buelta guzti, atzerik, eskuni eta beran, sention goro, buelteko botan, eskumatik atzerik, arnasi hartu eta botaten, relajaten muaz, buelta guzti, bera jaten gazenik, parakoaz, eta preparakoaz beste ardikinen, eskumatik atzerik, buelta guzti, beste alderdire, zuretik, arnasi, sention goro, buelteko botan, aurretik, bera jaten gazenik, parakoaz, buru, erdire altzaten muaz, konturatukoaz, eureko bota, zinundan, amendik, hainkak, aurrerutz, luzatuko eroz, mobion goroz, bizkat hainkak, soltatuko, guaz, hainkak sentiten, hasikoaz, bietzak, nagiten, sention goroz, gelike hainkak, aurrerutz, eta atzerutz, aurrera, eta atzera, aurrerutz, beire lan goz, sention goz, Munteritziskun, zuretik, arnasi hartu eta botaten, relajaten muaz, arnasi hartu edan, hainkak erdire, eta atzerutz goroz, beste muskulu batzuk, sention goro, zuretik, hartu eta botaten, Munteritziskun, relajaten muaz, erdike, hainkak erdire, preparakoaz, 10 zentimetro zabalduko dauz hainkak, preparakoaz, gorobiak etxeko hainkakin, aurreritzen goroz, eta hasikoaz, kantutik, buelta guzti, sention goro hainkak, zuretik, arnasi, hartu eta botaten, amendik, erdire ailearen gazenik, parakoaz, eta preparakoaz beste aldeak etxeko, muaz, kantutik,
buelta guzti, zurretik, arnazki, bidea iraten nazenik, parakoaz, konturatukoaz, geure elkar, zelan daz, zelan sentitu bazen, berdeko jota, behixak, zabaltzen jugoaz, eta hemendik tente jarrikoaz, preparakoaz, tente jarteko, honek ariketa taldou, manta batea zein, tako baten gainik, edukitzu bat, bakotxak, nahi daben morun, hainkak, mokorran parean, ipiniko roz, ondo ipinitxe behan gainik, jugoa sorbaldak, gora eta atzea eduten, berrixe, zuzentzen, buru, gora nahi daukun, gorputze, zuzen, preparako gaz, arnazi hartu edan, eskerreko esku, bezu, aurretik zir, gora altzaten gaz, konturatukoaz, nintenetz esku, guk arnazi hartu eta botaten, relajaten gaz, goxan dakaun eskuai buelki dugotzau, petxuai behiten, konturatukoaz, beste muskulo batzuk, tenetz eskuler, behin dakaun esku relajatau, nintenetz esku, arnazi, zurretik, hartu eta botaten, arnazi bota eran jugoaz bizkat boraua, arnazi hartu edan esku, atzetik zin, berditen, beda iaten gazenik, konturatukoaz, geure sorbaldak, zelan daz, esku, bezu, arnazi hartu edan, eskumako esku aurretik zin gora gaz, gorutz, usatu gero, behian dakauen esku relajata, nintenetxe esku, zurretik, arnazi, hartu eta botaten, relajaten gaz, goxan dakauen eskuari buelti dugotza, petxuai bide, beste muskulo batzuk, sentio gero, arnazi, hartu eta botaten, relajaten gaz, bota eran unike bizkat boraua, arnazi hartu eran esku, beditu edike, atzetik zir, beda egiten, gaz, bilaten gazenik, relajaten gaz, konturatuko gaz, geure sorbaldak, geure esku, bezu, kokota, zelan sentitu gazen, eta hemendik preparakoaz, ekilibrizoko postu bietxeko, gorputzan pixu, eskerreko hainkan gainik ipiniko dou, pentsako dou paretak dakaula algun, pero pareta baten algun jarri genke, nahi barou, hemendik bizti punto baten ipiniko dou, gorputzan pixu, eskerreko hainkan gainik, eta jungoaz, eskumako hainki, aurretik zir, gora altzaten, zurretik arnazi, hartu eta botaten, bizti punto baten ipinike, arnazi, hartu eran unike bizkat boraua, arnazi bota eran, hainki, deman lekunen gero, gorputzan pixu, eskumako hainkan gainik, bizti punto baten, preparako gaz, arnazi hartu eran, eskerreko hainki, aurretik zir, gora altzaten gaz, zurretik, arnazi, hartu eta botaten, arnazi, hartu eran, unike bizkat boraua, bota eran hainki, bera eduten gaz,
esku bete egiten, relaja ingoaz, hankak, okorrak bare zabalik, konturatukoaz, zelan sentitu zen, kokota, sorbalda, esku, bezu, relaja ingoaz, handik preparako gaz, saldu baduzu ditzeko, esterila, puntan jarriko gaz, handik, hankak, batea egiteko loz, sorbaldak, gora eta atzera, bizotzak aurrera izango dute, esku, bizotzan pare egiteko loz, arnasi hartu edan, esku, gora, eta atzera egiteko loz, handik, preparako gaz, hartu goro arnasi, bota edan, tiki, barru esartzen, aloen azuzenen, bere hartu gaz, betiko bendiken, noleten zen, harako gaz, konturatuko gaz, nunten ez eskur, belaunak, tobraten jungo gaz, eskur, behanak indipidiko roz, preparako gaz, arnasi hartu edan, eskerreko aliki, atzeru zen goroz, belaune behan ganin, buruaz, aurreriz behire, amendik, preparako gaz, arnasi bota edan, enkabisa, atzeru zen goroz, la tabla, amen, retensio baten gilken, arnasiak, bendik, preparako gaz, belaunak, behanak indipidiko roz, arnasi hartu edan, ukalduk behan egin, eko gizenen, amendik preparako gaz, arnasi hartu edan, aurreruz jungo gaz, preparako gaz, kobra etxeko, gerrixe zaintzen, zintio gero, preparako gaz, bietzak behan indipidiko roz, arnasi hartu edan, ura beretze egiten, sentio goro, interes eskun, amendik preparako gaz, eskerreko aikiaz, arnasi hartu edan, aurreruz ekarriko lau, burua aurreruz egiten, arnasi bota edan, enkabizak, aurre dipiniko roz, amendik preparako gaz, arnasi hartu edan, gora eta atzera, esku bizotzan pare hau, beste hilo egiten, ibaro, eta amendik preparako gaz, etzinen goaz, behan gainin, gora begiren, etzinen goaz, amendik eskuk, urutzi dipiniko roz, gora behire, belauna, gorako roz, berrize, urduitu ditxe gani, preparako gaz, zurretik, arnasi hartu edan, belauna, eskerreko aldebide hausten dintz, arnasi hartu edan, hainkare egin atzaren zingoaz, bota edan, hainkak, eskumak aldebide hausten dintz, belauna, hartu edan, belauna erbide, zurretik bota edan dira, eta pungoaz geure martxan, arnasi, eta gorputzen mugitzen batea, bota edan berri batea, belauna, zurretik hartu edan erbide, bota edan bera, diki barru bezartzen, hartu edan,
Erdire, erdira iraten nazedin, parako gaz, hainkat, aurrez, luzatuko doz, alderdi batea eta bestea, mugimendu doz, hainkat, relajaino gaz, kokota, onditzen nahi, amendik hainkat, ondituko doz, gora behide, preparako gaz, torsin ditzeko, zuretik, arnazia hartu edan, ezkerreko hainki, gora altzaren gaz, arnazi bota edan, okorrak, eskumako alderdire juten dit, eta jungoaz hainki, eskumako alderdire eduten, buruk, ezkerreko eskua ibatu ondotza, sorbaldak, behan gainin dagaka, sentio ongodau, gorputze, torsioin, zurretik, arnazi, hartu eta botaten, interitxeskun, relajatu bat, arnazi botaeran kumike bizkarte daua, arnazi hartu edan, hainki, erdire altzarrean jungoaz, arnazi botaeran erdike bera, amendik, preparako gaz, arnazi hartu edan eskumako hainki gora altzarrean jungoaz, arnazi botaeran mokorrak, ezkerreko alderdire, hainki, lan gortza jausten entzian, buruaz, eskumako eskua ibatu matzao, sorbaldak, behan gainin dagata, sentio ongodau, torsiñon, interetxeskun, zurretik, arnazi, hartu eta botatu, relajatu bat, arnazi botaeran kumike bizkarte daua, arnazi hartu edan erdire altzarrean jungoaz, hainki, erdike, bera erdire jungoaz, hainkak alderdi batea eta bestea, esku gorputzan pari, relajainoaz, lan gotzau, gorputza izurretik, miran burun, hartu eta botatik, hainkat, kanboruz jaustendiz, hemendik, preparako gaz, relajazin iritzeko, etzile gazela, mirabenak, manta bat, gainetik, bota egiten, bost, 10 minutu egongo gazen ditxe, preparata, relajateko, postura baten, jarriko gaz, etzile, hainkat, kanporuz jausten diz, eskuk, gora behide lagun doz, buruk, topako lauren dukixen, hanta bateaz, tapako gaz, preparako gaz, relakazin horietxeko, tentsinoi bat, jatu bada, zegoen barrutik, negoaz gara, ietzak, belauna, mokorra, barruko den guzti, esku, esku,
Isha, Alpishe, Rio, Karuna, Puse, Relajakará, Ishudakar, Relajakarás, Elevarnos a Ishab, Chikiwati Kushikoro, Rubei Kumudatukoas, Kuri, Argishira Kaoda, Rubei Ishwati, Selam Sawal Fundum, Vorkutsako, Ileko Ushkisheta Ilekona, Argicha Sume, Euskisha, Ekota Sume, Impiratzilas, Ilekona, Seduko, Ilestilizar Batmani, Ilekunas, Mustafa, Amar Bumi Tuhan Musikan, perlahan dalam diri Amar Bumi Partes, Escaritasco, Mushi.